doazela, korapiloa askatuko da? Ez, esango nuke ezetz. Esango nuke bilera izan da ere esnatzean elefanteak hor jarraituko duela. Ze, egia da, Donostialdeako esian piztu den sua oso su ikusgarria izan dudala eta zarata handia eragin duena. Baina esango nuke hemen arazoa lehenagotik ere badatorrela, honek izan du horrelako esplosioa, baina, klaro, bilera batek honek horrelako egoerak ez ditula konpontzen, ez? Donostiako esiaren aurretik izan genuen Basurtoko unidade kirurgikoaren afera, aurretik Bidasoako ospitaleko unidade kirurgikoarena, esango nuke azken aldi honetan bata bestearen atzetik joan direla suak pizten, era batean edo bestean su horiek nolabait amatatzeko saiakerak egiten dira, baina ez zaio heltzen hemen benetan oinarrian dagoen arazoari, eta da Osakidetzak badituela arazo estruktural batzuk, eta horiei heldu ezean, egun gutxiren barruan izango dugu beste sute bat, Donostian edo beste leku batean. Gainera gai honen inguruan Gotzone Sagardio Osasun Sailburuak Eusko Legebiltzarrean emandako azalpenak ez dituzue nahikotzat jo, zuen ustez eskasak izan dira, ez ditu galderak bazteatze erantzun, zer espero zenuten? Gure azalpenik ez du eman, 2 aste pasa ditugu, gogoratu nahi dut agerraldi hori talde guztiok eskatu genuela, ondoren etorri izan bere eskaera, eta printzipioz konpromisoa zan, edo azaldu zitzaiguna zan, eman beharreko azalpenak eman zirela. Han esan zan bakarra da, karpetazo emate zitzaiola gaiari, nolabait horrelako kargu gabetze horiek normalak direla, horrelako erakundetan, patada palante esaten dan bezala, eta segi aurrea, karpetazoa gai honi azalpenak ez ziren eman, galderak egin ziren, jakiteko zein dan oinarrian, auzionen oinarrian dauden auziak zein diren, edo zeintzuk diran konponbidean jartzeko egingo diren planteamenduak, eta azalpenik etzan eman, Aurretik entzun genuen Urkullu lehendakaria ere, egun berean egindako elkarrizketan, berak esan zuen, agian, hori kuriosoa da, agian autokritikaren bat egin beharko litzakeela, eta agian bazegoela komunikazio arazo bat, baina autokritika hori ez zuen Sagardui Sailburuak egin, ez zuen inolako azalpenik eman, eta uste dut 47 zea burutik burutik 42 agertzen dutenean, planto egiten dutenean, komunikazio arazo bat baino gehiago dagoela ikusten dela, Eta bestetik uste dut, herritarrek gure egunerokoan eta osasun sistemara jotzen dugun baitartean ikusten dugula hemen dauden arazoak komunikaziotik haratago doazen arazoak dira. Atzo bertan jakin genuen, orain gabonetan, 80 ambulategi itxiko direla, lehengo urtean baino 28 gehiago. Uste dut edozein herritarrek bizi duela, nola gero eta zailagoa den, mediku batekin hitzordua lortzea, nola luzatzen diren espezialisten deiak, eta esango nuke, arazoak pilatzen ari direla Osakidetzan, arazoak handitzen ari direla, eta handitzen ari direla horrekin batera seguro pribatuak, Esaten duzunaren arira, Osakidetzan murrizketarik ez dagoela, hori baieztatzen saiatzen dira behin eta berriro Eusko Jaurlaritzatik, baina gizarteak duen iritzia oso besterakoa da. Nik uste dut, realidadea ukatzearekin oso zaila dela benetan dauden arazoei aurre egitea, eta murrizketena konstatazio bada, eguneroko tasunean ambulategi batera joan behar duten herritar guztientzako, gaixo kronikoentzako, edo espezialidade baten beharra duten guztientzako. Danak ikusten ari gira, nola luzatzen ari diran itxaron zerrendak, nola gero eta zailagoa den, zesanik ez, pediatra batekin zita bat lortzea, murrizketa, horiek hor daude. Entzuten nuen, atzo bertan uste hemen EAJ-ko kide bat izan duzala, eta esaten zuen urtetik urtera aurrekontuak handiagoak dira, nik justo atzo ariketa hori egin nuen, eta ikusi nuen, nola konparaketa egiten baldin badegu 2022 eta 2023ko aurrekontuen artean badagoen igoera bat, baino aztertzen baldin badegu Jaurlaritzak benetan gastatzea aurre ikusita daukan dirua 2022an,
denboraren poderioz ematen diren kontuen inguruko gastuei erreparatuta, konturatuko gera 221 milioi gehiago gastatu direla 2022an 2023rako aurreikusiak dauden kantitateak baino, ez? Orduan, claro, aztertzen baldin bagoaz, esaten dugu, diru gehiago inbertitzen ari da, diru gehiago inbertituta, ditugun ageriko arazoak edukita, eta herritarrek bere bizitzetan pertsibitzen eta ukaezinak diren arazo horiek edukita, uste dut, hausnarketa bat beharrezkoa dela, ze diru hori, agian ez da behar bezala gastatzen ari edo kudeatzen ari. Hemen nik uste dut badirela bi arazo oso nabarmenak direla. Batetik, Gotzone Sagarduik bere garaian uda horretik iragarritako kultura aldaketa hori gauzatzen ari dela, eta kultura aldaketa hori eufemismo bezala erabili zuela, baino privatizazioetaz hitz egiten zuela, desmantelamentu batzuetaz hitz egiten zuela, murrizketaz hitz egiten zuela, eta hori ikusten ari gera nola egunerokostasunean, arreta gunetako ordutegiak murrizten direnean, edo orain bezala ez, ambulategiak itxiko direnean ikusten dugu nola gauzatzen ari den hori, eta daukagula eredu, gobernantza eredu oso vertikal bat hartzen diren erabakiak, eta berdin du hemen gainuntzeko gaietan aditu eta aritu direnak esaten dutena, ez? Erabakiak hartzen direla goitik bera, eta jarraitu egiten dugula. Eta hori esango nuke dela momentu honetan, Osakidetzak daukan arazo nagusiena urtetan agian, bizi izan du da errentetatik, ez? Baino gauzik edo diamantik honena ere zaintzen espaldin bada, eta beharrezkoak diren aldaketak eta inbertsioak egiten ez badira, eta garai berrietara egokitzen ez badira, danak bukatzen dute balioa galtzen, ez? Eta esango nuke badala garaia Osakidetzak dituen benetako arazo hori heltzeko, autokritika egiteko, profesional horiekin esertzeko, gogoratu nahiko nuke bain gutxi, txalotu egiten genitula, balioan jartzen genuela bere lana, dana zala eskerrona, eskerron hori bilakatu dadila entzute ariketa bat, bilakatu dadila autokritika, eta jarri gaitezen ja, Osakidetzak benetan muinean dituen arazoien konponbidean, osasun publikoa dagoelako jokoan. Biaren zuzen onartuko dira EAeko aurrekontuak, PSeren eta EAJaren gehiengo osoarekin, Euskal Herria Bilduk zer bozkatuko du? Kontra, ze aurrekontu hauek, nik uste dut, gobernua ez dala momentua ondo irakurtzen ari. Osakidetzarekin gertatzen den bezala, hainbat alorretan ditugu disimula edo makilatu ezin daitezken arazoak, ez? Gazten emantzipazioari dagokionean, lehengoan ikuste genuen, ez? Emantzipazio Europakoa, emantzipazio adinik altuena dugu. Ikusi dugu nola, 10 urtean izugarri aldatu gutxitu diren gazteen soldatak, ez? Eta ikusten dugu baita ere, gazteek beren soldaten 80% bideratu behar dutela etxebizitza bat erostera. Eta horren aurrean planteatzen zaiguna da, neurri izar bezala planteatzen zaiguna da, pentsatzen ari diren neurri bat. Etxebizitzari dagokionean ere, uste dut, izugarrizko igoera baten aurrean gaudela, eta ez dakiz zer gehiago gertatu behar den, prezioak ikusita, ulertzeko, erabakiak hartu behar direla eta neurriak hartu behar direla etxebizitzaren prezioari muga bat jartzeko, eta hori bezala beste hainbat arlotan, ez? Eta aurrekontu hauek ez diote egoera horri erantzuten. Nolabait hemen, irudidu berdin dela ze pasatzen den herri honetan, pandemia bat edo inflazioak eragiten duen krisi izugarri bat, aurrekontuek beti jarraitzen dutela eskema berdina, ez? Eta hemen, araua dela disiplina presupuestarioa mantentzea, ez? Eta egoera horretan, aurkeztu zaizkigu aurrekontu batzuk, oso kontinuistak direnak eta oso konservadoreak direnak, eta gainera, aurkeztu baino lehenago, kadukatuak jaio direnak, ez? Ze, ikusi genuen, aurkeztearekin batera, sailburu batek, Arriola sailburuak, esan zuela, berak, garraioan ematen ziren deskontuak mantentzearen aldeko autua egingo lukela, eta gainera aurrekontuetan, bazegoela margena, ez? Ikusi genuen beste sailburu bat, aurrekontuetan ez zegoen neurri bat iragartzen aurrekontuak aurkeztu eta astebetera, ez? Horrelako gauzak ikusi ditugu prozesu honetan. Eta ikusi dugu baitaren nola Jaurlaritza gero ibili behar izan duen
negozia ezin diren zenbait gauza, aurrekontu horietan zuzenketak egin ahal izateko, ez? Hauek kadukatuak jaiotzen diren aurrekontu batzuk dira, aurrekontu handienak bertzela iragartze zaizkigunak, lehen urtean gastatu denaren gastatutakoa baino txikiagoa da, 85 milioi gehiago ejekutatu da urtean zehar, oraingo aurrekontua baino. Beharrak agerian dago goraka egiten ari direla, ikusten ari dira Osakidetzan, etxebizitzan eta hainbat alorretan. Dirua badago, remanentea potoloak ditu, rekaudazio rekorren aurrean gaude, arau fiskalak erorita daude Europan aurten, ez? Ematen dirako elementu oso importanteak benetan duguna egoerari politika publikoetatik erantzuteko. Eta falta da elementu garrantzitsu bat, eta da ambizioa eta lidergoa. Eta hori egonezean, ditugun arazoi erantzunik ez diete emango aurrekontu hauek, eta guk horregatik ezezko bozka emango dugu, hortaz aparte dago, prozesua nola burutu den, eta ze borondate egondu diren negoziaketa baterako. Biharkoan ere onartuko da, diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma hori, Elkarrekin Podemos eta EAJaren babeste izango duena. Euskal Herria Bildu abstenitu egingo da, zein iritzi duzue beraz honi buruz? Guk abstentzio kritiko batera joko dugu, guk uste dugu hortan ere aukera bat galdu dugula, ez? Ze momentu honetan, bagenuen aukera bat, edo guk behintzat, perspektiba horrekin heldu genion eztabaida honi, datorren hamarkada baterako gure babes mekanismoaren diseinu berri batera joateko, ez? Kontutan eukita, leheno esan bezala, pobrezia eta desberdintasun sozialen poltsak handitzen ari direla, zaurgarritasuna ere zabaltzen ari dira, diru sarrerak bermatzeko errentari ezer kendu gabe ikusi dalako ahuldadea erakusten ari dela pobrezia kasuei erantzuteko eta honen intentsidadea ere murrizteko, eta batez ere transizio handiei erantzun beharko diegulako datozen urtetan, horrek gure bizitzeko moduak eta gure ekonomia aldatuko dituelako, eta horrek beste eskakizun batzuk ekarriko dituelako. Orduan guk uste denun, nolabait etorkizuna haustura sozialik gabe eraikitzeko beharrezkoa genula mekanismo hori zeratzea, ez? Epe luzerako perspektiba horrekin berdi seinatzea. Aurrean aurkitu dugu gobernu bat, segura asko planteamendu askoz ere etorkizunerako ikuspegi kamutxeago batekin aritu dena, eta batez ere klabe batekin aritu dena baita ere kasu honetan, eta da disiplina presupuestarioarena, ez? Orduan, hauek erabaki dutena da, eta azkenean Podemosen babesarekin erabaki dutena da, egun dagoen babeserako partida ez handitzea. Madridetik babeserako etorri den diru hori aurrezki moduan erabiltzea, eta hortzegon partida berdinean nolabait hobeto banatzea, ez? Baina finean bermatu dutena da gehiago ez gastatzea eta etorkizunean ere gehiago ez bermatzea, ez gastatzea. Eta guk uste genuna hau zala momentua, nolabait babesa zabaltzeko, hobeto babesteko, eta kanpotik zetorren diru hori baliatzeko, esfortzu propioa mantenduz, ariketa hori egin ahal izateko. 116 emendakin aurkeztu genituen, nolabait legebiltzarrera etorri diren eragile guzti horiek gurera ekarritakoak. Ikusi dugu gainera nola prozesu honetan eta lege honetan leheno ezinezko ziren zenbait planteamendu jaso egin diren, eta horregatik badakigu egin diren beste planteamendu batzuk ere egingarriak direla, gauzagarriak direla eta beharrezkoak direla, baino ez zaie erantzun nahi izan. Eta, perspektiba horretan, gure erabakia izan da, abstentzio kritiko batera joatea, tamalez, diru sarrerak bermatzeko errentaren sistema oso erasotua izan delako, eta herritarren iruditegi kolektiboetan, eraikia dagolako diru sarrerak bermatzeko errentaren, eta honen onuradunen inguruko iritzi bat, urtetan Gotamalaiako estrategia batetik eskuinak elikatu duena, baina baita ere beste alderdi batzuk nola baitera zibilinoago batean ere elikatzen lagundu dutena, eta guk ez du babes sistema nolabait zalantzan jartzea nahi. Uste dugu aukera galdu badala, baina herritar horiek eta onuradun horiek merezi duten errespetuagatik eta babesagatik abstentzio kritiko horretara jo dugu, baina hori esan bezala guretzako hau aukera galdu bada. Beste lege bat, hezkuntza legea, horren zirriborroaren aurka greba egunak izan dira azken hilabetean, sindikatuek deituta nola jasotzen ari zarete legebiltzarkideek eragileetatik jasotzen ari zareten kritikak eta ekarpenak ere?
Bueno, nik uste dut, argi geratzen ari dena da, lege honen bueltan edo hezkuntza sistemaren eraldaketaren bueltan interesa handia dagoela, ez? Ze, bueno, legebiltzarrean akordio guretzako importante bat erdiestea lortu zen pasadan apirilean, ikusi dugu nola eragile desberdinak etorri diren legebiltzarrera bere iritzia ematera, ikusi dugu baitaren nola sindikatuek langileen aldarrikapenak eraman dituzten kalera, ikusi ditugu ikasleak ere aldarrikapen horiek egiten, eta horrek guretzako ekartzen du konstatazio bat, eta da, badagola kezka bat herri honetan hezkuntza sistemaren inguruan, eta nolabait jendeak implikazio hori baduela horrekiko, ez? Eta guk bizi ditugu, iritzi guzti horiek ikusten normaltasun guztiarekin. Hau prozesu sakon bada, eraldaketa prozesu sakon bada burutu behar dena, eta horregatik uste dut, iritzi desberdin guzti horiei bide eman behar zaiela, entzun egin behar ditugula, arretaz entzun behar ditugula, eragile guzti horiek egindako ekarpen horiek eta planteatutako guzti horiek, eta orain erronka izan behar dela, apirilean lortutako akordio hori, nolabait testo juridiko akorde batean edo bat datorren testu batean jasotzea, ez? Lege on bat eduki alizatea, eta hortan aleginduko garagu, eta desde logo gure saiakera izango da baita ere eragile guzti horiek hemendik aurrera ireki beharko den prozesu horretan ere egotea. Adierazi dugu baita ere, aurkeztu edo ezagutu du, orain arte ezagutu dugun lege zirriborro horretan gure ustez bazirela zehaztasun falta batzuk, tartean adidez lege honen gakoetako bat izan behar duen, edo akordioaren gakoetako bada den hezkuntza zerbitzu, Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren zehaztapenak falta genitula, eta uste dugu horiek zehatz mehatz egon behar direla, nolabait finantziazio publikoa jasoko duten eskolek edo zehatzmeak ze arau bete behar dituzten jakin behar dela, segregazioaren kontrako neurri horiek legez arautuak egon behar dutela, bermatu egon behar dela euskalgintzako eta kultura arloko eragileek esaten duten horiek kultura transmisioan planteatutako horiek jasotzea, eta lurraldeen arteko barne lan hori egin ahal izatea ere bermatu egon behar dela lege horretan, eta hortan saiatuko gera gu hemendik aurrera irekitzen den prozesuan ere. Gaizaldatuko dugu gaurkoa abenduaren 21 delako, San Tomas eguna, eta pandemiaren ostean ospatzeari delako egun handia Euskal Herrikoen bate txokotan, batez ere ekoizlentzat egun berezia da gaurko ez da. Gainera ekoizleek, orain lehen sektoreko ekoizleek bizi duten egoerarekin, uste dut baita ere badala beraien egoera eta beraien etorkizuna aldarrikatzeko egun bat ere, ez? Ze horre indisimulableak diren egoeran artean lehen sektorearena dugu, oso egoera gordinean daude, eta gainera etorkizunera begira badakigu elikagaiekiko menpekotasuna handia dugula, eta lehen sektore horretan diharduten profesional asko eta askok erretiro hartuko dutela datorren hamarkadatan, eta hortan ere buru belarri aritu beharko ginak pentsatzen, ez? Bitartean beste batzuk segura asko festan egongo dira, festagiroko eguna delako gaur, egun oso politan, ni Donostiarra naiz, oso egun polita da, baino hori ere ezin astu. Inflazioa ere agian akaso ikusiko dugu gaurkoan, nabariko da gaurkoan. Nabaritzen dugu egunerokotasunean, ez? Eta horrelako egunak ematen direnean, beti ere ikusten dira, prezioen gorakada hori, gabon egunak datoz, eta horrela egiten dira bestelako gasto bereziak, eta ikusten ari gara baita ere, ez? Gure egunerokotasunean, inolako lujorik hartu gabe, nola garestitzen ari den bizitza, nola milaka herritarren segurtasun vitala hankaz gora dagoen, eta horregatik da hain importantea ere politika publikoetatik segurtasun sare horiek eraikitzea. Madrilera begirare jarri behar gara, egunotako krisi instituzionala piztu delako, hain zuzen auzitegi konstituzionalak auzitegi konstituzionala berritzeko bide parlamentario hori eten duelako konstituzionalak berak, nola definituko zenuke gertatzen ari den guztia? Uste dut eskandalua dela. Ez da berria, Euskal Herritarrontzat, Euskal Herritarrok bizi izan dugu guren oinarrizko eskubideak zapalduak aurkitzea, eta horrekin gehiengo parlamentarioak ere aldatzea, ezagutu izan dute katalanek ere, baino horrek ez dio larritasunik ezaguna izateak ez dio larritasunik entzen kontuari, eta uste dut, benetako eskandalo baten aurrean gaudela, ez? Azken finean, iraulgita dagoen epaitegi batek gehiengo era demokratikoan, era legitimoan aukeratutako gehiengo batek onartutako lege baten
tramitazioa eta azken bozka galerazi du. Uste dut, epaitegi hori bera, demokraziaren limitetatik kanpo kokatu dela, ez? Nolabait, herritarren erabakitzeko eskubide hori nolabait ere zapusten da bide horretatik, edo uko egiten zaio herritarrek era legitimoan aukeratutako ordezkaritza horrek hartzen dituen erabakia hori, eta hori oso larria da, ez? Ikusten ari gera Espainian nola demokratizaziorako egiten den saiakera orok sortzen duen horrelako eskuin mediatiko, politiko eta judizialaren oldartzea, disimulu hori gabe defendatzen dituztela beraien interesak, eta horrek izen badu, eta da 2018ko regimena, eta esango nuke badala gereia, nolabait regimen horren hipoteka gainetik kentzeko, eta uste dugu honek eskatuko lukela erantzun bateratu bat estatuko ezker plurinazionalaren aldetik, ez. Bestalde, alor ekonomikoan ere Madrilen gutxieneko soldata igotzea proposatu du Yolanda Díazek, 46 eta 82 euro bitartekoa, neurri hori nahikoa izango da euskal langileentzat? Madriden erabaki hori hartzea oso importantea dela uste dut, baina egin berdinean importantea da ulertzea guk hemen erabaki beharko genukela gure gutxieneko soldata. Ze egoera sozioekonomikoa ez da berdina. Gogoratu nahi eta aurrekontuak adostu genituenean, edo gure abstentzioen truke aurreratera zirenean, hau izan zale espreski adostutako elementuetako bat, ez? Gure egoera sozioekonomikoaren araberako gutxieneko soldata bat ezartzearena, ze Madrideko gutxiengo soldatarekin hemen pobreziaren atalasatik bera egongo litzake langile bat. Beraz, uste dut, burujabetasunaz hitz egiten dugunean batzutan badirudi, ez? Batzuk esaten duten, ez, horiek ez dira jateko kontuak, ez? Burujabetasunaz hitz egiten ari geranean, besteik beste horrelako kontuetaz hitz egiten ari gera, ez? Hemen, gure errealitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata bat ezartzearen garrantziaz. Eta hori, Madriden garrantzitsua den bezala, hemen premiazkoa ere bada. Beste neurri batzuk ere, inflazioari eta prezioen igoerari muga jartzeko, oraingo honetan Europako batzordetik datorrenak, gasanen prezioa mugatzeko akordio bat egin dutena, zein iritzi duzu hartzen ari diren horrelako neurrien aurrean? Nik uste dut kontu honen inguruan premiazkoa dela sektore hori interbenitzea. Importantea dela herritarron oinarrizko eskubide bat eta hitz egiten ari garela ulertzea, eta zentzu horretan importantea dela bide honetan hartu behar diren neurriak hartzea, eta batez ere herritarrok energiarako sarbidea bermatzeko egiten diren planteamenduak egitea, eta gainera estrukturalak izatera. Uste hori oso importantea dela, ez da hainbeste partxeak hemenan jartzea, baizik benetan hemen arazoaren muinera ere joatea, eta benetan energia prezio razonable batean, baina batez ere denontzako energia hori bermatuko duten neurriak planteatu alizatea. Euskal Herrira itzulita berriro ere ezin dugu aipatu gabe utzi asteburuak ekarri duena, igandeko bertsolari txapelketa nagusi hori, Maialen Lujanbio berriro ere txapela jantzita, 3 emakume holtzaren gainean ere, nola ikusi zenuen? Nik oraindik hemen dakat pulseratxoa ezin kenduan, bizitako emozioak ezin kendu, uste dut txapela inkuestionablea dela, ondo merezitako buruan kokatua dagoela, ikarrerrizko bertsoaldiak entzun genituen 8 bertsolariengatik pasadan igandean, oso polita izan duzela bizi izan genuen guztia, baina bereziki nik aipatu nahi nituzke Alaia Martin eta Nerea Ibarzabalen bertsoaldiak, uste Alaiak bereziki eraman gindula maindire artera, iaia bere bertsoalditan, uste dut ezer ez dela berdin bertsolaritzan, emakume hauek bertxotan hasi direnetik, feminismoak blaitu duela bertso txapelketa ere, eta horrek ez dakala etzera hueltarik, horroltza gainean ikusi genituen besarkadak, lastanak, musuak, eta emozioak, eta elkarrukitze horiek ez direla beti izan bertsolaritzan, hori feminismoari zor diogu, eta espero dut atozen urtetan ere aurten irekitako bidean jarraitzea, emakume gehiago etortzea, ikusi genuen belaunaldi berria ere emakume aurpegikoa zela, eta niretzako oso polita, oso hunkigarria, eta bereziki feminismoak bertsolaritza ere eraldatzea ikaragarri pozgarri da.
Emakume txapeldunak ere futbolean, atzokoan Mendizorrozan Euskal Selekzioak garaipen sendua lortu zuelako Txileren aurrean, ezta? Baita ere, emakumezko futbolariak uste dut partido oso txukuna egiten, eta ofizialtasun hori aldarrikatzen, eta hori ere bereziki pozgarria da, emakumeak ere aldarrikapen horrekin bat egotea, ez? Armailak bete behar ditugu, kaso horietan ere, hori agian eguneko pena, baina uste dut ofizialtasunaren bidean ere aldarrikapen horretan danak egin behar dugula bat, eta hortan jarraitu behar dugula jota fuego. Eta urtea amaitzen ari da, eta Euskal Presoen egoerari buruzko balantzaia egiteko ordua ere ailegatu da. Sarek deituta mobilizazioak egingo dira Gabonen atarian, urtarrilako manifestazio handirako ere badago data jarrita, nola ikusi duzu azken urte hau presoen egoeran? Kezka hundiz, batez ere 3. graduen estrategia honekin ezartzen ari diren oztopoek, uste dut oso egoera mingarriak ekarri dituztela, ez? Gainera, gradu aldaketa hauetan ematen ari diren oztopoak, esango nuke, mendeku politika baino ez dutela oinarrian, ez dutelako bestelako justifikaziorik, ez? Ikusi ditugu gainera oso egoera larriak, bereziki buruan dut orain Xabiera Tristain, ze etxetik gertuko espetxean dago Martutenen, eta egun hauetan aite izan ez bada aite izatekotan da, eta kalean beharko lukenan, espetxean bizi beharko bizi beharrik izango du egoera hau, ez? Eta bereziki hori dut gogoan orain, baina beste hainbatek antzeko kasuak dituzte. Uste dut etxerako bidean oztopo horiek guztiak gainditzea premiazkoa dela, urgentea dela, eta giza eskubideen aldeko apostu hori egiten dugun guztiok, sarek antolatutako urte bukaerako eta batez ere urtarrileko manifestazio horiekin bat egin behar dugula, eta aldarrikatu behar dugulako etxerako bidean oztopo gehiagorik ez dugula nahi. Nerea Kortajarena, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Zuei, mila esker. Hurrengora arte.